eta esan eban, hemen falta ditut, hemen nire tribu ideal iraganeko hori badago, baina falta ditut beste elementu batzuk. Falta ditut pertsonaien pentsamenduak eta emozioak. Faltan duen eskaratza, sukaldea, barrutik. Faltan eban amaren ahotsa, seme-alaben ahotsa, diskusioak. Faltan ditut pertsonaia emeak. Faltan eban abaderen eskamea, esne saltzailea, etxiko andreak, amamak, nerabeak. Faltan ditut. Orduan bajunitzen osatzen neure puzzlea. Hartu nituen bertako gauza asko eta gero inventatzen, asmatzen hasi nintzen, falta zienak. Hori, egin gendun 14 uriozenean, Erioza antzerkian, herri antzerkian, eta hori egin eban baita ere Jostoraza eta Aria neure lehen novelan batez ere hasierako zadietan, ezta? Eta gero ere bai asko. Hartu nituen hemengo gauzak, baina asmatu egin behar zen nituen beste batzuk. Bera bezala, neupe autore subjektibo bat naizelako eta neupe neure eredu subjektibo bat agertu nahi nituelako eta neure iragan idiliko hori eraiki nahi nebalako. Baina neure begiarekin, neure bihotzarekin. Faltan nituen baita ere, kalea iria, kalera jutea zer dan, baserritar batentzat. Faltan nituen erropak aldatzea, domeketako erropak, ilusio horiek, zer dan kalera jaiztea, osagoxioa berostea, trukean aritzea, hori dena faltan nituen. Naizta, hartu nuen, zegoen guztia. Bera bezala, ni herrikoa naiz, naiz baserrikoa izan ez, baina bai, herri txikikoa naiz, eta hori daukat barru-barruan sartuta, nahiz da orain hiri imaginario batean bizi, ezta? Hiri-hiria oraindik Euskal Hiria eraikiten ari garelako, eta nik uste dut asmatzen edo goazela, eta nik uste dut imaginatzen du bintzat puzzle baten moduan, puzzle modoko bat, non gure aspaldiko zati guzti hauek ere badaude. Eta hortik ateratzen da, faltan botatzen eban neure sukalde edo eskaratzura, eta hori pixkat ikusteko ze kontrastea daukan, handik kontatzen dut, umetako hori zapena sukaldean kokatzen ditut, etxean dena eskaratzean egiten zen, txaparen epelean, txapa zahar eta beltza baina garbia beti, amak gauero ondagarrarekin eta ospinarekin garbitzen zuena. Gogoratzen dut suaren gainean arropa pilo bat izaten genuela lehortzen eta neguko iluntzeetan, amak zapatilak labean sartzen zizkigula, etxera heltzerakoan jantzi eta hankak berotzeko. Etxearen gune nagusia eta gune beroa zen eskaratza. Hori pixka, osatzen naiz neure eskaratza eta neure ahotsak eta neure ikuspegia. Bilatze hortan, baita ere aurkitu nituen, hori neupe, iragan idiliko horren bila, azterakoan, topatu nituen izkerak, izkerak topatu nituen, erregistro ezberdinak, ikasuka, erorika, nik hori ikasetan notan etxean. Holan zala. Aia zanak, hori ondo erakutzi zigun eta abadiari beti berorika egin jogu, oraindik hitz egiten ez genekienean ere, ezta? Ika ez genuen ikasi, nesko, amak esaten zigun hori, hori pegatu ezala, hori zela, ikasi dira. Naiz gero beraiek, bai amak eta bai aitak, badagoala ez dago Sorbinen antzerkia jatzen nuenean, Sorbinen artean, ika, bizkaiasko, ika sartu neban aprapos, zaten balako, nik neuk kasi ez badot, nire ondoren guek, ez da jakin gauz zer dan, bedordun erabilin eban, zeharkako bideo bat, eta eraien hizkuntza registro ezberdin moduan, eskutiko hizkuntza moduan, bizkaidasko ika hori sartu neban, eta lanketa hortan, aitak eta amak biak lagundu eusten, ez da? Ez zan, bizitza realean erabiltzeko, liburu baten jartzeko, jazan hainbesteko pekatu. Ahotsak topatu ditun, baserritarrena eta pasaritarrarena eta kaletarrarena, bentariarena, eta horrek
ahots horiek topatzerakoan, daka Garrido Baiaren gana jo nintzen zen. Baiarenak biziagoak somatzen dituela, eta musikaria izan da. Eta nik uste berari esker nitzako hizkuntza musika da. Niri belarretik sartu zaite hizkuntza. Alan sentitzen dut da, nitzako hoxe da, musika da, hizkuntza. Eta orduan, topatzen ditun Perua Abarkan erregistroiek eta ahots horiek topatzen ditun, baina erako nintzen aitean gana eta aiteak bere anedota kontatuz, anedota bakoitzari bere personaje, anedota bakoitzeko personaje bakoitzari bere ahotsa jarriz, biziago jasotzen ditun, ezta? Gero, esaeren bila junitzen, berben bila, gauzen izenen bila, onomatopeien bila, topatu nitun, baina handi gero barri dobe beti etxeak guten nintzen, eta ikena eta amana, eta zer zegoen bai, zer bai, ikusten eban, Perua Abarkan bai, baina hori da ikusten ditun urruinekoak, eta orduan jason eban mezu bat, bai, herrian dagoela, ona dagoena herriaren gandik jaso behar dela, eta zen eban, nik honeken hau emozionatzen, baina aia eta ama herria dira, eta haiek zaten dituzten gauzak, eta mogelak erakusten duen moduan, horiek nintzako biziagoa dira. Hor ere, euren ganakuten nintzen. Eta hor topatu neban, ahoskotik jasotzen diren metafora horiek, gauzak, beti beste zentzu batekin kontatze hori, eta behin da berriro kontatze hori. Eta Bizkaira ebe, nik irakurtzen neban, eta bai, baina, aspaldiko personaia zaharra jarri behar nituenean hitz egiten, edo antzerkian bertan jarri behar genituenean persona zaharrak eta etxeak juten ditzen. Txiko ikaditzen dira, hauzelan esango leko honek, hauzelan esango leko honek, ezta? Neurri batean bai, mogelen moduan, nik neure Peruak aiketa ama ziren, ezta? Ez Peru, aiketa ama. Herria ziren, aiketa ama. Dira. Orduan, hortik zer aprobetxatu dut, belarritik, gero, saiatu nazni, paperera pasatzen guzti hori, guzti hori. Hor beti dago antzerkia, bakarrizketak, herri poesiaren ezaguarriak, izjokoak, irudiak, zentzuen jokoak, atmosfera sugerikorrak, esaten ez dena, esaldi zuzenak eta testu laburrak, hori denak hartu ditunik ahoskotik. Eta bai badago hori guzti hori, Perua Abarkan, baina Perua Abarkan bilatzera junitzenean, horrek etxera eraman nuen, aiken eta amana barri da. Izkera, esan dudan moduan, gero dago beste arlo bat baloreena, ezta? Baloreak ere, hor topatzen ditut, mogelek sortzailea izateaz gain berak zerbait erakutsi nahi duelako, ereduak erakutsi nahi ditu, eta hor baloreak agertzen dira, herriarekin edo elizatearekin edo basoarekin edo auzoarekin edo loturikoak. Eta nik horiek ere neure ganatu egin ditut. Eta hor dagoz nire puzzle partikular hortan. Hartu ditut, nola baiteko izena, zeregina, eredua bat egite hori, bat dala, esan eta egin akzioa dala. Azerritarrak, terrixekoak, ez dauka retorika beharrik. Gauzat dira, egiten dira, eta listo, hola isa da. Momentu baten berak pesatzen dagoenera, zena sortu dira hainbeste izen hola gizonekin eta dagoenean, ez da? Nor sortu dituta denborak eta lanak. Bantxe da, dauka beste misterio hori. Hori hor daukan nok ere. Baita ere daukat, berak agertzen daren hori, zaintza, hezkuntza, altruismoa, berak